Nafarroko gobernuak 100.000 euroan atera du lizitaziora berako saihesbidea egiteko proiektua. Osasun departamentuak baliabideak egokitu ditu udako eskarira eta 1.000 kontratazio baino gehiago egin ditu oporrak eta baimenak betetzeko. Errefuxiatuen nazioarteko gunean zehar erakundea kalera atera da migratzaile eta errefuxiatu guztientzat justizia, errespetu eta oinarrizko giza eskubideen betetzea eskatzeko. Konponbidearen, elkarbizitzaren eta preso zein iheslarien etxeratzearen aldeko kalejira eginen du sarek uztailaren 4an. Iruñeko udalaren haur, nerabe eta familientzako prebentzio programa bizikleta konpontzeko lanak moldatutako 12 bizikleta erabiltzen ari da. Sarasete pasealekuan 150 metro karratuko karpa bat egongo da San Fermin jaietan bertako produktuak sustatzeko eta saltzeko. Laxoa txapelketako finala urdenak larun batean jokatuko dituzte Arraiozen eta Donezteben. Arizkunen txopo goratzearekin abiatu zituzten atzo herriko bestak. Lurralde kohetsiorako departamentuak herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez lizitaziora atera du 100.000 euroren truke NA 4.410 saihesbideren 2. eta 3. faseak beratik igarotzean gauzatzeko proiektua. Proiektuaren idazketak Espainiako gobernuaren 100.000 euroko diru laguntza baten bidez finantzatuko da denak udalerriko hirigunetik igarotzen den trafikoari alternatiba bat eman nahi dio. Proiektuaren xede den 2. fase horrek jarraipena ematen dio jada burututa dagoen lehen faseari. Fase horrek Eztegara pasealekua Matzada kalearekin lotzen du eta Matzada NA 4.410 errepidearekin lotzen du Frantziarako bidean, Saratik. Horrela, Saratik Frantziara doan, nazioarteko trafiko guztia eta bereziki Urdazubi eta Ainhoa artean dagoen Dantxarinea mugako merkataritzagunera doana berako hirigunetik igarotzea saihesten da. 3. fasearen etorkizuneko trazadura saihesbideren amaiera izango da, eta NA 4.410 eta NA 1.310 lotzen ditu Frantziarako bidean, Ibardindik barrena. Ibardinerako nazioarteko trafikoak Altzate auzoa historikoko plaza zeharkatzea saihestuz. Lizitazioan parte hartu nahi duen enpresak kontratazio atariaren bidez aurkeztu ahal izango dituzte bere eskaintzak 2024ko uztailaren 22 arte. Udako denboraldia iristearekin batera osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuak udako plana aurkeztu du. Plan horrek kontratazioak eta osasun zentroen ordutegien egokitzapenak eta erabilgarri dauden ospitalizazio ohen kopurua jasotzen ditu. Kontratazioei dagokionean martxoaz geroztik kategori profesional ezberdinetako 1.154 persona kontratatu dira. Kontratu horietako asko lanaldi osokoak ez direnez, kopuru hori 1.332 estaldura egunean baliokidea da. Kontratazio ordu gehien dituen kategoria erizaintza da, 469 persona kontratatu baitira. Jarraian erizaintzako zainketa osagarrietako teknikariak daude, 253 persona eta 23.842 estaldura ordu, eta ondoren ofizial administrariak 154 persona. Halaber, profesional medikoak kontratatu dira zehazki 39 ospital arretarako eta 24 lehen mailako arretarako. Atzo errefuxiatuen nazioarteko egunean zehar erakundeak kalera atera zen, migratzaile eta errefuxiatu guztientzat justizia, errespetu eta oinarrizko giza eskubideen betetzea eskatu. Eta Europar Batasunean onartutako asilo eta migrazio itun berria salatu dute, izan ere, azaldu dutenez, itun horrek giza irtenbideak eta irtenbide bidezkoak eskaini beharrean mugen kanporatzea indartzen du, migratzaileen atxiloketa areagotzen du eta asilorako sarbidea zailtzen du. Bertzalde ekintza bukatzerakoan Palestinaren bandera irudikatu dute. Konponbidearen, elkarbizitzaren eta preso zein iheslarien etxeratzearen aldeko kalejira eginen du sarek uztailaren 4an. San Fermin bezperetan eta edozein aldarrikapen egiteko Iruña erakusleio paregabe bihurtzen denean, euskal preso eta iheslarien etxeratzea eskatzeko kalejira antolatu du sare herritarrak. Hau erran bezala uztailaren 4an arratsaldeko 7:30 Sarasatetik abiatuko da. Salbuespen neurriak esto behingoz konponbidea denak etxera lelopean.
Dentro del proyecto Reciclo estamos ya en el quinto mes, es un proyecto de contratación de personas desempleadas para la recuperación de bicis del depósito de donaciones. Hemos recuperado más de 70 bicis y comenzamos con la donación o el traslado de esas bicis. Gracias a una colaboración con el programa de infancia del Ayuntamiento vamos a hacer una donación de 12 bicicletas para que puedan ser usadas por todas las personas participantes del programa de infancia. El objetivo es introducir la bicicleta como un elemento de ocio, de diversión y hacerla accesible a niños y niñas que no tengan bicicletas. También contemplamos el hacer formación en pequeñas reparaciones de la bici, educación vial, ir poco a poco con 12 bicis e ir intentando ampliar. Dentro del proyecto Reciclo estamos ya en el quinto mes, es un proyecto de contratación de personas desempleadas para la recuperación de bicis del depósito de donaciones. Hemos recuperado más de 70 bicis y comenzamos con la donación o el traslado de esas bicis. Gracias a una colaboración con el programa de infancia del Ayuntamiento vamos a hacer una donación de 12 bicicletas para que puedan ser usadas por todas las personas participantes del programa de infancia. El objetivo es introducir la bicicleta como un elemento de ocio, de diversión. Sarasate paselekua karpa bat eskainiko du San Fermietan, Nafarroko produktuen dastatze eta salmentarekin. Espazioa 150 metro karratukoa ekainaren 29 larunbatan inauguratuko da eta uztailaren 14 igande arte egongo da zabalik. Goizeko 11:00 gaueko 11:00. Karpa Sarasate pasealekuaren erdian jarriko da, García Castañon kalearen eta Binkulo plazaren artean, eta bertan kalitate zigiloa duten mota guztietako produktu ziurtatuak aurkituko dira. Goxokiak, estebeteak edo gaztak. Nafarroko jatorri izendapenazko ardoa bezalako edariak, likoreak eta artisau garagardoa, pintxoak eta ogitartekoak barne. Ekimena prentsaurrekoan aurkeztu du Mikel Armendariz, ekonomi sustapen Europako proiektzio berrikuntza garapen eta gazteri arloko zinegotzi ordezkariak, Maria Ángeles Muñoz, Nafarroko artisau elikagaien egileen elkarteko ordezkariarekin batera. Hitzarmena sinatu dute 4 entitaten izenean. Laxoa elkarteak antolatutako Nafarroko 44. Laxoa txapelketako final laurdenetako partidak jokatuko dira ekainaren 22an. Larunbat eguerdikan, eguerdian 12an Donestebe Apeztegia eta Irurita Migueleneren arteko lehia izanen da Donestebeko Beharzanan eta larunbat arratsaldean, 5 herritan Arraioz Sagardia eta Oizbe taldeen artekoa Arraiozko plazan. Final laurden hauetako taldeak hasierako ligaxkan 3. eta 6. postuen artean gelditutakoak dira. Beraz, final laurdenak irabazten dutenek Donestebe, Moments eta Oiz A izanen dituzte arerio final erdi handian eta galtzen dutenek aldiz Donestebe, Titiren eta Donestebe Menditxuriren kontra jokatu beharko dute final erdi txikian. Final txikia uztailaren 27an jokatuko da Arraiozen eta final handia eta 3. posturako lehia berriz abuztuaren 3an Arraiozen. Atzo arratsaldean bandera, dantza eta txopo goratzearekin abiatu ziren Arizkongo San Juan bestak. Egitarauak gaur hortzirela jarraipena izango du, goizeko 10:00 Diana herriko txistularirekin, 10:30 aintzinera Enrique Parti egun guztian, ordu bata territan aurren bazkaria, ordu bitan gazte bazkaria, 4 herritan herriari itzulia erraldoiekin eta trikipoteoa herriko ostatutan. Arratsaldeko 6:30 txokolate hartzea, 9:00 mutil dantzak eta gaita dantza, 11:00 kontzertuak, hilketa eta ostikoka taldeakin. Ondotik DJ Ventura. Ekainak 22 larunbat Arizkunen goizeko 10:00 Diana herriko txistularirekin, 11:00 musinezture, ordu 2:00 zikiro jatea, gaueko 9:00 mutil dantzak eta gaita dantza, 12:00 dantzaldia trikidantzekin eta ondotik DJ Ventura. Igandean goizeko 10:00 Diana herriko txistulariekin eta txarutako pilotarien partidak, 12:00 Katiuska jaurtiketa, arratsaldeko 5:00 dantzaldia Andonirekin. 7:00 eta laurdenetan ezpata dantza Arizkungo dantzariekin, ilunabarrean San Juan suak ezkilotzea, antzerkia, mamurru erretzea eta dantza herrikoiak. Gaueko 11:00 aintzinera dantzaldi Andonirekin. Ekainak 24 astelenean argia hasten
Udako solstizioko Diana herriko gaitero eta soinulariekin arizkunen goizeko 11etan meza nagusia 12etan herriko aurren dantzak ondotik mutil dantzak 4etan aurrekin frontenis finala 6etan patata tortilla lehiaketa ondotik merienda faria den ondako 9etan mutil dantzak eta gaita. Gaueko 12etan txopo botatzea eta gaixoani.